Larunbatetik aurrera, Hautzaganeko gainak, oinezkoek eta txirrindulariek erabiliko duten ibilbide berria izango du. Modu horretan, Bizkaia 675 errepidea, aisialdirako eremu bilakatuko da. Urdinbideko tunelak zabaldu eta 2 hilabete geroago. Bidegorri horrekin, lurraldeko eremu hori hobetzeko aurrei amaiera emango zaie. Hala, egunero, tuneletik pasatzen diren 16.000 ibilgailurentzako segurtasuna lortzeaz gain, aisialdirako esparru berria sortu da. Pasadan apirilean Hautzaganeko tunelak zabaldu genituen, hemen Amorebietatik eta Musikera arte. Eta esan genuen bidegorri bat egitera egindoa zela errepide zaharrean. Gaur egin dezakegun iragarkia da, bihar bertan zabaltzen dela bidegorri hori, eta baita ere oinezkoentzat izango den ibilbide berria. Inbertsio importantea egin dugu Bizkaiko Foru Aldunditik, 725.000 euroko inbertsioa, eta luzeera 1,6 kilometrokoa da, bihartik aurrera gozatu eta disfrutatzeko aukera izango dutela Bizkaiko herritarrek eta baita ere bereziki Amorebietan eta musika artean bizi direnak. Proiektuaren baitan, bitariko usteko ziak, metalikoak eta egurrezkoak jarriko dira. Galtzada eta oinezkoentzako bidea banatzeko. Baita egurrezko barandak ere, oinezkoek erortzeko arriskua duten tokietan. Halaber, hegoaldeko tartean dagoen argiteria areagotuko da, eta seinale horizontal zein vertikalak berrituko dira. Proiektuaren helburu nagusia txirrindulari eta oinezkoentzako azpiegitura eta zerbitzuak zabaltzea da. Hiri eta landa eremuak konektatzeko xede irmoarekin.